asto gainera igo ezin. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazan behin, gizon bat, tratantea, feriarik feria, azokarik azoka ibiltzen zan. Animaliak hartu, animaliak erosi, animaliak saldu, hortxe ibiltzen zan. Gizon honi, ura baino gehiago gustatzen zitzaion ardua eta patxarra ere bai. Eta askotan azokara juten zanean, merkaturik merkatu ibiltzen zanetan, berandutzen zitzaion, etxera orduko, bidea luze egiten zitzaion. Merkatuan nahikoa berriketa, nahikoa janda, nahikoa da nahiten zuen, eta bidean ere aurkitzen zuen, nun denbora pasa. Egun batean, etxera bueltan ostatu baten gelditu zen, eta antxe, gaua iritsi zitzaion ostatu hartan, eta antxe irten zen ala moduz ostatutik, eta bere astua ikusi zuenan bertan zegoela, eta hasi zan astora igotzen, baina igo ezin. Eta berriro ere saiatu arren, ezin. Eta alako batean zerura begiratut esan zuen, Jesus, jainkoa, zeruko, jainkoa, lagundu idak astora igotzen. Eta berriro ere, baina ezin. Eta orduan begiratu zuen berri eta esan zuen, Jesus eta Maria, biok ala biok, lagundu idazue ba, astora igotzen. Eta saiatu zen berriro ere gure gizon hau, baina da, ezin. Da, eskatu zuen hirugarrenik, Jesus, Maria eta Jose, hiruron artean lagunduko diazue ba, astora igotzen. Eta halako indarra hartu zuen gure gizon honek, asto gainera igo, baina jata beste aldera, ziplo. Erori zala lurrera. Eta orduan bai zerura begiratu esatzen, baina ez daukazue hirurok batera elkarrekin bultza beharrik. Eta alaxe, gelditu zen gure gizona, lurrian, etzanda, ezin bertatik altxa.